grebako eskubidea bueno, eratzen da apurtuta edo, eta beste alde batetik enpresa momentu honetan konkurtso batean dago, eta hori ateratzea gailuak enpresatik izan daiteke alzamiento de bienes. Pero beste alde batetik etorri gara ona, ba pizkat bueno, exigitzeko batzar nagusiari bete behar duela bere hitza. Ekainan akordio bat, konpromiso batzu hartu zuten langilekin, Incosako langilekin, eta etorri gara, bueno, pizkat exigitzera konpromiso hori bete behar duela. Batez ere hartu zuen konpromiso bat pizkat errebisio egiteko zenbat dirua kobratu duen Incoesak diru publiko, laguntza edo subentzioan bidez. Eta gainera dago norma foral bat deskolonizazioen aurka. Ez dugu ulertzen zergatik norma hori ez da aplikatzen kasu honetan. Aplikatu da ja beste enpresa batzuetan, baina ez dugu ulertzen zergatik kasu honetan ez da aplikatzen. Uste dugu batzar nagusiko implikazioa izan daiteke irtenbidea, katastro honetan irtenbide bat lortzeko enplegua bedean